Argindarrak beherantz presio egin du eta erregaiak eta elikagaiek gorantz sokatira. Horretan elektrizitatea nagusitu da iraganilean tarifak izandako 22 inguruko merkatze handiak bultzaturik urrian puntu eta 6,10 apaldu zen urte arteko inflazioa. Hego Euskal Herrian Espainiako Estatistika Institutuaren arabera, hirugarren hilabetez behera egin du KPI kontsumo prezioen indizeak, baina oraindik ere oso goian dago 7,2 zehazki. Madrilgo gobernuak ezarritako tarifa arautu hartzen du aintzat argindarra kalkulatzeko eta horri gasarena gehituz gero, batez beste biak 15,7 merkatu dira urte betean. Aldiz, herritarren eguneroko erosketen saskian, elikagaiak eta edariak batez beste 15,7 garestitu dira urte batean. Erregaiaren prezioak ere gora egin zuen urrian 1,1 garestitu zen hain zuzen ere, iraietik urrira eta 18,1 azken 12 hilabeteetan. Arratsalde-on guztioi, aipatu datuek eragina dute apurka bizimoduaren garestitzan, izan ere energiaren kostuek eta elikagaiek bultzatu dute gorantz inflazioa azken 12 hilabeteotan. Gauzak horrela Niko Kuenka ekonomistari galdetu diogu gurean, ea nolako eragina izango duen honek bizitzaren antolaketan entzun. Ikusi beharko da Espainiako gobernuak noiz arte utziko dien neurri horiei. Berez neurriak onartuta daude abenduaren 31 arte. Bete aipatzen da gauza bera datorren urtean hauteskunde gatoz, hauteskunde urtea da. Beraz imaginatzen mantenduko dituztela. Neurri horiek kentzen dituzten heinean inflazioa berrigoko da. Bai espero da inflazioa moteltzea. Nik uste dut gailurra hori pasatu dugula, zertxo bait moteltzea. Eta gobernuak hartutako neurri horiek mantentzen direnean bajuago egongo da. Bada inflazio datuak izan dituzte hizpide Bizkaiko metaleko mahai negoziatzailean ere, soldata kapiaren igoeraren arabera erregulatu nahi baitute sindikatuek. Patronalak eta langileen ordezkariek Bizkaiko metalaren hitzarmenaren negoziazio mailaren 17. bilera egin zuten atzo, baina ez duten akordiorik lortu. Beraz duela egun batzuk iragarritako greba hasteari ekingo diote, azaroaren 28 abenduaren bira. Komisiones Obrerasek, Labek eta UGT ohar bateratu batean adierazi dutenez, astebeteko greba deialdiari eutsiko diote. Bide batez, patronari dei egin diote hilaren 21 bileran akordio batetik hurbil dauden proposamenetan eduki ausartak aurkeztu ditzan. Atzoko bilera ez ondo joan. Bai delegia feben urduri ikusi genuela, eskatu zigun 5 greba egun horiek ez egitea. Guk esan genion 5 greba egun horiek ez egiteko zekiten zer egin behar zuten, baina esaten dute akordiorako prest daudela hitzekin, baina gero ez dute zer egiten akordio hori lortzeko. Mugimendu txiki egin genitun, ikustarazteko konpromisoa daukegula hitzarmen duin bat sinatzeko. Dago patronala finalmena mantentzen ez baldin badu eta aztertu erregresiboak entzen ez baldin baditu, ez dugula hortik berako ez erresinatuko. Grebarako deialdia egin du elak ere sektore berean, baina alde bakarretik atzoko bileraz, sindikatuak ohar batean azaldu duenez, patronalak beste aukera bat galdu du negoziazioan, eta beraz, iragarritako 5 greba egunei eusten die sektoreko gehiengo sindikalarekin bat egin. Taki sorprendentea da, pixkat bai, beraiek hartu zuten anitza esan zuten. Guk aurreko bileran planteatu genuena planteatzen dugu, ezer berririk gabe. 2023 Eusko Jaurlaritzak aurkeztu duen aurrekontu proiektua negoziatzeko bigarren bilera errondari ekin dio gaur Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburuak oposizioko taldeekin. Aurreneko txandako urrenkera berean egin dira batzarrak. Euskal Herria Bilduko ordezkariak hartu ditu lehenengo, Elkarrekin Podemos iukoak gero eta PP Ciudadanos taldeko kideak azkenik. Aurreneko errondaren ostean Azpiazu baikorra agertu zen eta 3 talde parlamentarioetako batek ere ez duela marrak gorririk jarri balizko akordio batera iristeko nabarmendu zuen. Hizketan hasteko sailburuak argi eta garbi esana zuen proposamenak kontuan hartu bai, baina egiturazko aldaketarik ez dutela egingo. Lehenengo errondan gaurkoan Euskal Herria Bilduko ordezkariak hartu ditu esan bezala, bada bilera bukatuta Maialen Iriarte koalizioaren bozeramaileak hartu du hitza, esateko Jaurlaritzaren testua urrun dagoela Euskal Herria Bilduk egindako proposamenetik. Hala ere adierazi duenez
dutenez, gobernuak egin dien proposamena zuhurtzea aztertuko dute, naiz eta gabeziak izan Euskal Herria Bildurekin elkarrizketa bukatuta, Elkarrekin Podemosiuko ordezkarekin batzartu da Azpiazun. Bada bilkura amaituta Miren Gorrotxategi eledunak adierazi du, ez daudela akordiotik gertu. Gorrotxategiren esanetan ez dira kontuan hartu, bere taldeak aurkeztutako proposamen gehienak 2023ko kontuetan 0,2ko gehikuntza proposatu diote zehazki. Bestaldetik apustu etxeetan eta joko aretoetan sartzeko kontrol bat igaro beharko da gaurtik aurrera Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Hala toki horietara joan nahi duen orok nortasun agiria edota identifikatzeko beste dokumenturen bat aurkeztu beharko du eta aretoaren sarreran sistema informatiko baten bidez datuok konprobatu egingo dira jokorako sarrera debekatu duen Euskadiko erregistroan. Informazio guztia datuen babeserako araudiaren pean kudeatuko da. Eusko Jaurlaritzak azaldu dueneko kongresua. Kongresua Bilboko Burtsan egingo dute, goizeko 9:00 dugu, doktorego programetan eta batez ere masterretan euskarak daukan pisu eskasa eta horri ere buelta eman nahi diogu. Pantaiak euskaraz ekimenak euskaraldiari erreferentzia eginez, pantaialdia ikusentzunez ekiteko garaian izena hartu duen ariketa jarri du martxan, hilaren 18ra bitarte soilik euskarazko ikusentzunezkoak kontsumitzea da deialdiaren funtsa. Honetarako ikusentzunezko alorreko hainbat eragile ditu, babesle gisa ekimenak, Argia Berria, Hamaika Telebista, Zinea.eus gehin erauntxia, Euskaleko Dink eta zer non ikusi.eus hain zuzen ere. Bada Andoni Solorzano, zer non ikusi.euseko kidea izan dugu gurean gaur, gonbidatu nagusi gisa. Izan ere interneteko ordainpeko eta doako plataformetan ez dira asko euskaraz ikus daitezkeen edukiak eta dauden gutxi horiek non ikusi daitezkeen jakitea ez da beti erraza. Hain zuzen ere euskaraz ikus daitezkeen filmak eta telesaiak kontsultatu ahal izateko Euskaltzalde talde batek martxan jarritako egitasmoa da zer non ikusi. Zer non ikusi ziren helburua da apur bat erraztea jendea jakiteko non aldeuen bilatu euskaraz dagoen edukia, ezta? Batez be zentratu gare streaming plataformetan eta baina zabaltan joan gara beste Hamaika Telebistako zera bardeko pendiente, Argiakoa zabaldu dugu, Kanal Dut eta badago da jendeantzako batez be pentsa genuen gurasoentzako holango herramienta bat edo emotea, umentzako zer non jakiteko zer dagoen euskaraz. Azaroaren 18an hasiko da Euskaraldia, Euskal Herriko milaka lagunek egingo duten ariketa sozial masiboa edonolaren, oraindik bada izena emateko aukera, izen ematean, .euskaraldia.eus gunean. Aldiz, herrigorraren bat egiteko garaia da lelopean egindako kanpainari esker, 13.000 saski banatuko dituzte hurrengo egunetan eta 200.000 euroko ekarpen ekonomikoa bideratuko da agerzonako euskalgintzaren egitasmoetara. Bi erakundetako kideak batzartu ziren Iruñean, hain zuzen ere gai hauen berri emateko Ibai Sueskun herrigorako kidea. Kanpainako emaitzak emate ditugu, baina lekukoa edo pasatzen diogu euskaraldiari, ez? Eta euskaraldian herrigorak ere parte aktiboa izango du, arigune bezala, indartzen ekimenak, sare sozialetan eta gu geuk kide bezala parte hartu. Eta uneko lerroburekin bukatzeko bideo horri bat marrazteko elkartu eta iparrorratza hautsi horrela ekin zioten lanari Unai Iturriagak, Arkaizkanok eta Joseba Larratxek. Hain zuzen ere haustura horretan topatu baitzuten Ni ez naiz Mikel Laboa komikiari heltzeko abia puntua. Kantariaren izpiritu aske eta jolastiari jarraikin, ez dute ohiko biografia bat ondu, baina xaman ditu duten haren izaeraren eta bizitzaren alderdi ugari bildu dituzte komikian. Iturriagak eta Kanoki zute gidoia, Larratxek eraman du irudietara eta Mikel Laboa katedrak eta Elkar argitaletxeak plazaratu dute liburua Euskal Herriko Unibertsitatearen eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzaz. Badakigu Mikelen figura barka ezina dela, ez dago denen gustu egiteri bakoitza bat oka bere Mikel Laboa, baina uste dut hemen islatzen saiatu garen Mikel Laboa guzti ona ere izan daitekela. Eta hemen agertzen den Mikel Laboa ez zegoela kontatua.
Erroburuak horrela iritsi da aipatutako gaietan sakontzeko unea Bizkaiko metalgintzan patronalaren eta sindikatuen artean egindako 17. bileran ez dira akordio batera iritsi. Hortaz, bilaren bukarerako deitutako astebeteko grebaldiarekin aurrera jarraituko dute. Aira Durretak azalduko digu. Bizkaiko metalgintzak akorderik gabe jarraitzen du. 17. bileran ez ziren urratsak eman lan hitzarmenaren korapioa askatze aldera. Esaten dute akordiorako prest daudela hitzekin, baina gero ez dute zer egiten akordio hori lortzeko. Bizkaiko metalgintzako plataformak 2 mugimendu egin zituen euren eskaeretan. Amiantoko batzordea osatzea aldarrikapenetik kentzea, osalanen esku baitago batetik eta eteten kontratu eskaera mugatzea bestetik. Patronalaren teiatuan dago pelota. Hala ere, horretaz gain, gu mugimendu txiki horiek egin ditugu, baina desblokatzeko asmoarekin. Ikusi beharko dugu patronal zotza egiten duen ere. Hemen ustez aldiz aldaketa horiek irigarriak dira. Hala, proposamen berririk ez zuen aurkeztu eta sindikatuei eskatu zien euren eskaerak mugatzeko. Taki sorprendentea da, pixkat bai, beraiek hartu zuten anitza esan zuten. Guk aurreko bileran planteatu genuena planteatzen dugu, ezer berririk gabe. Sindikatuek nabarmendute berriro euren eskaerak gutxienekoak direla, hau da, kapiaren arabera soldatak erregularizatzea. Sindikatuak nik uste dut nahiko egin dugula. Nik uste dut eskatzen duguna, eta gelatik eskatzen duguna aurreak amaretzian, sektorak merezi dabena da. FEBEMen barruan erabakitzen duten enpresek etekinak eukitzea, eta kontraz eskatzea langilei lanera joatea, baina bere erosalmena bermatu barik. Egoera horrela sindikatuek 5 eguneko grebaldiari eutzi diote. Bien bitartean sindikatuen santaia salatu du patronalak eta greben efizientzia zalantzan jarri du. Deklarazio horiek egiteko patronala urduri dago. Greba egunak itzelak izan dira, jarraipen handiarekin, eta horrexegatik dago urduri, argi daukagu greba egunak ez dirala gozoak inorentzat, langileentzat ere, baina beharrezkoa direnean beharrezkoa dira eta zentzu horretan gure greba deialdia, 5 egunen horien greba deialdia mantentzen da. Ordea Siemens Energy Group taldeak ez du baztertzen kaleratze gehiago egitea. Joan den astean enpresa jakitera eman zuen 2022an 940 milioi euroko galerak izan dituela enpresak eta hori medio 2009 berrin kaleratzea erabaki du zuzendaritzak. Sindikatuek adierazi dute gogaituta daudela etorkizuna etengabe mehatxatuta ikustarekin eta euren baldintzak defendatzeko protesta egin zuten atzo ikusi. Siemens Energy Group taldeak ez du baztertzen kaleratze gehiago egitea. Joan den astean enpresako kontseilari ordezkariak jakitera eman zuen 2022an 940 milioi euroko galerak izan dituela Gamesak. Hala 2009 behargin kaleratzea erabaki dute. Egoera horrela sindikatuek adierazi dute etorkizuna etengabe mehatxatuta ikusterekin gogaituta daudela. Jasaten ari garen kaleraketa guztiak urtero eta ja aski da, esan behar dugu argi eta garbi eta ozen, eta enplegua bermatu behar dugula eta Siemens Energy erosi gaitu eta etorriko da eta kaleraketa gehiago egongo direla esan digu eta aski dela pentsatzen dugu eta nahikoa dela. Asteartean, Zarriguren plantaren atarian egindako mobilizazioan zuzendaritzari benetako enplegu bermea eskatu zioten. Izan ere, salatu dutenez, konpainiak muzin egiten die egonkortasuna lortzeko eskariei. Ez gaude pres horrelakorik onartzeko, batetik uste dugulako ezin ditugula guk pairatu beraien kudeak eta arazoak. Eta bestetik ikusten dugulako hemen gure egunerokoan lankargak izugarriak diela. Era berean, Nafarroako gobernuari eta Eusko Jaurlaritzari implikazio handiagoa eskatu diete. Bai Siemens Gamesari esan nahi diogu eta baita ere Nafarroako gobernuari. Ze hemen uste dugu Nafarroako gobernuak ez da ari dela bermatzen mengo lanpostu pila bat, dira lanpostu zuzenak eta ez hain zuzenak, jendea oso nekatua dago. Antzera Arabako ardogintzat mobilizazioak iragarri dituzte lan baldintza duinak lortzeko lab sindikatuak adierazi duenez akordiotik oso urrun jarraitzen dute eta Arabako batzar nagusietara joko dute egoera azaltzeko. Arabako ardogintzako langileek urriaren 21ean egin zuten hitzarmen duinaren aldeko lehenengo mobilizazioa, Bastidan kotxe karabana antolatu zuten hain zuzen ere.
2022an hasi zen hitzarmena negoziatzen, baina bilerak bertan bera utzi zituzten, eta orduan LAB, UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek erabaki zuten 2021an hasi zituzten mobilizazioak berriro antolatzea. Oraingoan Arabako batzar nagusietara joko dute sindikatuek egoera azaltzeko. Sindikatuen esanetan akordioak oso urrun jarraitzen dute. Soldata igoerei dagokionez aldaketa txiki batzuk eman dira. Hala ere gainontzeko edukien inguruan ez dute erantzunik jaso. Besteak beste jardunaldiari eta istripuen ondoren ahalmenaren jaitzierari dagokienez. Gauzak horrela Arabako batzar nagusietan egindako agerraldiaren ondoren mobilizazioa egingo dute 3 sindikatuek. LAB iragarri duenez abenduaren batean mobilizazioa aurreikusita dago. Horrez gain, Komisiones Obreras eta UGT-rekin adostuari da Gasteizen ospatzen den Ardoara bat testuinguruan sektorearen egoera bertara eramatea. Kupoa luzatzeko beharrik ez da izango hurrengo urteetan Eusko Jaurlaritzak eta Espainiako gobernuak akordioa lortu dute. Arabak, Bizkaiak eta Gipuzkoak Espainiako estatuari egin beharreko ekarpenaren kalkuluaren inguruan 2022tik 2026ra bitarte egongo da indarrean. Kontzertu ekonomikoaren batzorde mistoa ostegun goizean bilduko da Madrilen kupoari buruz Gasteizko eta Madrilgo gobernuek hitzardutakoa berresteko eta sinatzeko. Madrilen izango dira Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburua eta Olatz Garamendi gobernantza publiko eta autogobernu sailburua, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldun nagusiekin batera. Azken horien kutxetatik ateratzen da Espainiari eman beharrekoa, ofizialki Jaurlaritza izan arren ordaindu behar duena. Espainiako estatuak Euskal Autonomia Erkidegoari ematen dizkion zerbitzuengatik jasotzen duen ekarpena da kupoa. Zerbitzu horien artean daude armada, monarkia, atzerriko ordezkaritza eta azpiegitura batzuen kudeaketan, portuak, aireportuak eta trenbideak besteak beste. Eta Azpiazuren bilkurez 2023ko kontuak negoziatzeko bigarren bilera erronda egin du gaur Eusko Jaurlaritzako ekonomia sailburuak. Lehenengo errondan bezala, Euskal Herria Bilduko ordezkariak hartu ditu astekon bada bilera bukatuta, Maialen Iriarte koalizioaren bozeramaileak hartu du hitza. Esateko Jaurlaritzaren testua urrun dagoela Euskal Herria Bilduk egindako proposamenetik. Hala ere adierazi duenez gobernuak egin dien proposamena zuhurtzia aztertuko dute, nahiz eta gabeziak dituen fiskalitate arloan egin duten proposamena xumea eta egingarria dela gehitu du Iriartek. Eragile anitzekin eztabaida bat zabaltzea nahi dute, herritarren ongizatea bermatzeko behar duten fiskalitate ereduari buruz kontua da, Jaurlaritzaren erantzunean hori ez dutela jaso. Tira, badira gauza asko, gure proposamenetik oso urrun gertatu direnak, gobernuak, ariketa bat egin du eta zenbait proposamen guk geuk egin ez genituenak ere bildu ditu, baina esaten dizuedan bezala edo zein kasutan aztertuko dugu eta ikusiko dugu hain beste gauzen artean benetan gobernuak zer esan nahi duen, eta iruditzen zaigu fiskalitatearen gaiak behar duela azterketa bat gaur danik hasita, eta zentzu horretan gainera Euskal Herria Bilduren proposamena uste dugu oso egingarria dela, hau da. Euskal Herria Bildurekin elkarrizketa bukatuta, Elkarrekin Podemosiuko ordezkariekin batzartu da Azpiazu, bada bilkura amaituta, Miren Gorrotxategi eledunak adierazi du. Ez daudela akordiotik gertu, Gorrotxategiren esanetan ez dira kontuan hartu bere taldeak aurkeztutako proposamen gehienak. 2023ko kontuetan 0,2ko gehikuntza proposatu diote zehazki. Giro honean izan da batzarra, baina esan beharra dago akordiotik ez gaudela gertu. Orokorrean begiratzen baldin badugu, aurrekontuaren 0,2aren gehikuntza proposatzen digu gobernuak oso urrutik guk nahi genituen horietatik. Eta konkretura jokitzen baldin badugu, ez dira jasotzen guretzat hain garrantzitsu ziren hainbat elementu, ez da jasotzen energia berriztagarrien enpresa publikoa, ez da jasotzen tasa turistikoa, ez da jasotzen ez dare hezkuntzaren inguruan eskatutako gauzak. Bestaldetik Eudelek laguntza emango die udalei enplegu publikoak egonkortzeko. Elkarteko udaletan 3.467 plaza eskaini dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako.
234 tokiko erakundetan foru aldundiekin lankidetzan baterako prozesuak koordinatuko ditu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako udalen elkarteak. Eudel elkarteak batzar orokorra egin du gaur Laudion eta topaketa hori tokiko agintaldi honetako azken ohiko bilera izan da. 2023ko maiatzean urrengo udal hauteskundeekin amaituko baita agintaldi hori. Eudel elkarteko buru eta Gasteizko alkate Gorka Urtaranek gidatu du batzarra azkenekoz eta hitzartze nagusian 2023ko lehentasunezko jarduera ildoak aurkeztu ditu. Euskal udalgintza bultzatzea eta laguntzea dute ardatz lehentasun horiek, batetik barne erronkei dagokienez, bai udal gisa, bai elkarte gisa, eta bestetik herrialdearen, Euskadiren eta bertako udalerrien erronkei dagokienez Urtaranek azaldu bezala. Bi barne erronka aipatu ditu, kohesio instituzionala eta kohesio emozionala bultzatzea. Lehenari dagokionez, esplikatu du Euskal udalen interes orokorren defentsa eta ordezkaritza egin behar duela elkarteak, haiei dagokien erabakiak hartzen diren lekuetan, modu horretan Euskal arkitektura instituzionala osatuko dela esan du. Tokiko autonomia eta finantza nahikotasuna ere aipatu du Urtaranek, baita esperientzia trukea udalen artean ere. Eta adibideak jartzen hasita enplegu publikoen egonkortze prozesu esaritu da, eudelen eta foru aldundien arteko lankidetzaren beharra azalduz. Eta aipatu dugu lerroburuetan, apustu etxeetan eta joko aretoetan sartzeko kontrol bat igaro beharko da gaurtik aurrera. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan Nerea Garzia lankideak azalduko dizkigu jarraian neurri berriaren nondik norakoak. Apustu etxeetan eta joko aretoetan sartzeko kontrol bat igaro beharko da azaroaren 16tik aurrera EAEn. Toki horietara joan nahi duen edonork nana edota identifikaziorako beste dokumentua aurkeztu beharko du sistema informatiko baten bidez aretoaren sarreran. Eta datu guztiak aztertuko dira jokorako sarrera debekatuen Euskadiko erregistroan. Eusko Jaurlaritzak azaldu zuenez helburu zehatz bat du araudi honek, adin txikikoek apustu etxeetara eta joko aretoetara sartzea eragoztea. Eta horrekin batera joko sarrera debekatuen erregistroan dauden pertsonei halako gunetara sarrera mugatzea. Hau da, jokoarekin arazoak dituzten pertsonak edota gaitasun mugatuak dituztenak erregistro horretan daude, batzuk eurek erabakita beste batzuk ordea, adituek gomendatuta. 2022ko otsailaren 22an apustu etxeetan eta joko aretoen araudi berria sartu zen indarrean. Jaurlaritzak 9 hilabeteko epea eman zien mota horretako gunei egokitzapenerako. Sistema informatikoak izan behar dituzte kontrolerako eta langileek ere informazioa jaso behar izan dute. Azken horiek datorren urteko urrira arte epea izango dute formakuntza hori jasotzeko. Eta gaizlatuta mugi txartela Bilboko metrora iritsi da, barik txartel arruntaren berapen berdinekin Udane Arbeo. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako garraio zerbitzuan txartel bakarraren elkarreragingarritasuna sustatzeko eta zartzeko aurrera pausoak eman ditu Bizkaiko eta Gipuzkoako mugikortasun departamentuak. Hain justu mugi txartelarekin ordaindu ahal izango da Bilboko metroko linea osoan zehar eta horren bidez barik txartel arruntaren tarifa bera ordaindu ahal izango da mugi txartelarekin. Gaur egun indarrean den garraioen 150ko deskontua aintzat hartuta esaterako pertsona bat Donostiatik Bilbora baldin bada 3,35 euro ordainduko ditu mugi txartelarekin eta behin Bilbora iristean Bilboko metroan ere mugi txartela erabili ahal izango du. 2023ko urrengo erronka eta urraitza izango da Debus eta Bizkaibus zerbitzuetan ere mugi txartela erabili ahal izatea, baina esan bezala momentuz aurrera pauso itzela egin dute garraio zerbitzuen integrazioan. Ikusi dugu hori esan aurkitzen dela Udane Arbeo lankidea, izan ere Gipuzkoako herririk txikiena bihurtu da itzenari energiaren sorreran eta kudeaketan eguzki plaken bidez energia komunitatea sortu dute.
Gipuzkoako herririk txikiena soilik ez Euskal Autonomia Erkidegoko herririk txikiena ere bada Orexe. 2019an ekin zioten energia proiektuari eta 2021 geroztik energia kooperatiba sortu zuten. Eneko Maioz bertako lehendakaria. Aipatu digu 250 eguzki panel inguru dituztela une honetan energia beharraren 150 estaltzen duela eta urte amaierarako erronka nagusitza dute 160eraino iristea. 300 eta 300 bat energia eguzki panel jarri nahi dituzte, hemen atzean ikusi dezakezue ostatuaren gainean horietako bat. Eta energiaz gabiltzala Statkraft enpresak batzar irekia egingo du Aramaioko kultura etxean arratsalde honetan, inguruan eraiki asmo duen parke eolikoaren nondik norakoak azaltzeko udan arbeok emango dizkigu xehetasunak. Statkraft enpresa norvegiarrak 2 proiektu eoliko jarri nahi ditu Araban eta Gipuzkoan, bata Aramaio eta Eskoriatza artean izango eta hain justu gaur arratsaldeko 6etan Aramaioko udalak Statkraft enpresarekin batera hitzordua jarri du arratsaldeko 6etan herritarrei itxaraz proiektuaren inguruan duten informazioa herritarrei helarazteko helburuarekin. Bigarren parke eolikoa Azpeitia Errezil eta Zesto artean ezarri nahi da, Piaspe izenaz ezagutzen da, eta bertan 5 aerosorgailu jarri nahi dituzte 205 metro alturakoak eta 170 metro diametro hartuko dituenak. Momentuz dakiguna da, jada enpresak Eusko Jaurlaritzari helarazi diola aurretiazko baimen administratiboa eta oraintxe bertan Jaurlaritzaren esku gelditzen da, urrengo pausoa bere izango da baimen hori onartzea eta baztertzea eta onartuko balu azterketak egiten hasiko lirateke, baina esan bezala momentuz dakiguna horixe da eta gaur arratsaldean Aramaion aurkeztuko dute itxaraz proiektua. Bolo dabiltza Statkraft enpresak Araban eta Gipuzkoan eraiki nahi dituen proiektu eolikoak. Batzuek kezka agertu dute mendiek asken nahi dituztela azalduz. Beste batzuek energia berriztagarria ekiteko ordua dela diote. Onurak kalteak baino handiagoak direlakoan. Eta kontsumitzari uztenez badiogu nolabait energia behar dugulako. Momentu honetan eztabaida pil-pilean da. Urriaren 11an Statkraft enpresak Azpeitian aurkeztu zuen udalarekin batera Piaspe proiektua. Bertan azaldu zutenez, Azpeitia Zestoa eta Errezil artean 5 aerosorgailu ezarri nahi dira. 205 metro alturakoak eta 170 metro diametro hartuko dutenak. Proiektu horren harira, Zestoako alkateak desadostasuna eta kezka adierazi zituen iragan astean. Hemen 3 herri gaude, herri bakoitzak bere ezaugarriak ditu, eta guk hor hainbat gauza ikertu ditugu, bestea eremu hortara material guzti hori garraiatzeko bideo guztia Zestoako lurretan dago, eta enpresak Azpeitiko batzarren esandakoan oinarrituta guk mindako ikerketen arabera ez gea ondorio berdinetara iritsi, orduan esan gendu momentu honetan guk eskuartean ditugun datuak edukita oin, hau da 2022ko azaroan guk proiektu hori ezin dugula babestu. Dena den energia krisi betean gaudela ikusita eta aurretik duguna ikusita, gu aztertzeko prest gaude, hori hasiera zeretik esan du, eta baina ere horrela gaude, ardura posizio batetik, udal bezala. Une honetan Statkraft enpresak aurretiazko baimen administratiboa jada eskatu dio Eusko Jaurlaritzari, eta hurrengo pausoa ingurumen sailari dagokio, hori onartzea edo baztertzea. Hori behin onartuko balitz azterketak egiten hasiko lirateke, proiektuaren inguruan gehiago ikertuz. Bestalde Aramaio eta Eskoriatza artean eraiki nahi duten bigarren parke eolikoari dagokionez, asteazken honetan aurkeztuko du Statkraft enpresak Aramaion, herritarren zalantzak argitzeko helburuarekin. Horrez gain, klima larrialdiaren ondorioak gurean ere nabariak dira. Gipuzkoan esaterako Pasaiako badiak uholde garrantzitsuak izan ditzake itsasoaren mailaren gogorakadaren ondorioz. Datuek erakusten dute mende honen bigarren erdian uholdeak jasateko arrisku handia dagoela eta 2100 urterako 50 zentimetro eta 2 metro bitarte igo daiteke uraren maila. Klima larrialdearen ondorioak ere nabariak izaten ari dira Euskal Herrian esaterako izan ditugun lehorteak edota itsaso mailaren igoera. Testuinguru honetan Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Pasaiako udalak azterketa bat egin dute Pasaiako badiaren etorkizunaren inguruan eta bertan aurre ikusten da ur maila 50 zentimetro eta 2 metro artean igo daitekeela.
mende honen bigarren erdialderako uholde arriskuak nabariak izan daitezkela aurre ikusi dute eta txarrenean portua bera ere urpean geldituko litzatekela. Testuinguru honetan gauzak horrela aurre ikusita neurriak hartu nahi dituzte eta proposamenak biltzeko lanean ari dira. 21. mendean aurrera egin ahala, klima aldaketaren ondorioek eragina izango dute itsasoaren batez besteko mailaren igoeran, eta horrek kalteak sortuko ditu inguruko herritarrengan. Ildo horretan Gipuzkoako Foru Aldundiak Pasaiako udalaren eskutik klima larrialdiak bertan eragindako kalteberatasunari buruzko azterketaren berri eman du. Ebaluazio txosten horrek Pasaiako badian izan daitezken arrisku proiekzioak eta balizko eraginak biltzen ditu. Ondorioek adierazten dute mende honen bigarren erdian uholdeak jasateko arrisku handia dagoela Pasai Antxo, Herrera eta San Pedron eta Donibaneko zati batean. Halaber aurre ikuspenik txarrenen arabera portu ere urpean geratuko litzateke. Gipuzkoako itsasoaren eta kostaldearen behatokiaren fokus txostenak adierazten duenez, Bizkaiko golkoko itsasoaren batez besteko maila 1,7 eta 3,4 zentimetro hartan igotzen ari da hamarkada bakoitzeko 90ko hamarkadatik. Pasaiari dagokionez asmatu enpresak egindako txostenak aurre ikusten du 2100 urterako ur maila 50 zentimetro eta 2 metro hartan igoko dela. Ondorio horietara iristeko azterlanak hainbat faktore analizatu ditu. Uraren temperatura, olatuen aldaketa edo gizakiak ibai eta itsasertzeetan duen eragina. Aurrera begira izan dezakegun arazoaren aurren zein neurri hartu beharko litzateke. Horretarako lanean ari dira Gipuzkoako Aldundia eta Pasaiako udala. Proposamenetako bada horma perimetral bat eraikitzea, funtzio bikoitzarekin. Ura Pasai Antxonez sartzea eta Molino errekastoa bideratzea. Portuaren barneko eremua eta aldameneko herriak babestiko 10 kilometroko horma bat eraiki beharko litzateke, perimetroko babes dikeekin. Neurri zuzentzaien artean ere aurre ikusten da badiara sartzeko eta irteteko itsasartean esklusa bat eraikitzeko aukera, portuaren barneko hormaia erregulatzeko. Urtebete igaro da Eusko Jaurlaritzak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako espetxeak kudeatzeko eskumena jaso zuenetik. Beatriz Artolazabal Eusko Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politiketako sailburuak azaldu duenez, jasotako herentzia kudeatzea ez da samurra izan, baina Jaurlaritza pozik dago egindako bidearekin. Hain zuzen ere PP Ciudadanos taldeak eskatuta agerraldia egin du Eusko Legebiltzarreko giza eskubideen batzordean. Hainbat datu esanguratsu eman ditu Artolazabalek jakinarazi duenez Eusko Jaurlaritza atzera botatzen ari da zigorra Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako kartzeletan bete nahi duten presoen eskaerak toki faltagatik. Egoera horrek lekuz aldatzeko aukera mugatzen duela esan du Artolazabalek eta 8 euskal presori eragin diela. Urtebetean Jaurlaritzak atzera bota ditu 220 presoen gerturatze eskaerak eta beste 178 baimendu ditu, horietatik 81 euskal presoi dagozkie. Testuinguru honetan urruntzea bukatzeko atarian Bilboko kaleak betezera deitu du sarek, zehazki euskal presoen giza eskubideen errespetua eta duintasuna eta bizikidetza eskatuko du manifestazio handi batek urtarriaren 7an. Etzera bidera gertu lelopean duintasuna, bizikidetza eta euskal preso eta euren familiei eragiten dien giza eskubideen errespetuaren exigentzia eramango dute kalera sarek eta baketiek. Bizikidetza lortzeko itxaropena eta euskal presoei zein haien familiei eragiten dieten giza eskubideen errespetuaren exigentzia eramango dugu boset kaleetara. 2 urteko etenaren ostean urtarrilaren 7an Bilbon euskal presoen eskubideen aldeko mezuak 4 haizetara zabalduko dira. Izan ere, urruntze politikari amaiera emateko atarian egon arren, oraindik 19 presok urrunduta jarraitzen dute. Pairatutako eskubide urraketetako bati amaiera emateko atarian daudela esan genezake. Urruntze politikaren amaieran alegia. Aurrera egitea lortu dugu. Naiz eta 19 preso dauden oraindik urrunduta. Orain garaia dela nabarmendu dute, gaurdanik asko baitira lortu gabe dauden helburuak. Eta horiek erdiestea neurri batean, euskal gehiengo politiko eta sindikalaren bultzadaren esku dagoela aipatu dute. Baina gaineratu dute funtsezkoa dela jendartearen mobilizazioa. Orain da garaia, orain.
Asko baitira lortu gabe dauden helburuak, eta horien konponbidea euskal gehiengo politiko eta sindikalen bultzadaren esku dago, baina baita funtzean jendartearen mobilizazioaren menpe. Horrela, jakitera eman dute ahalegin guztiak egingo dituztela espetxe politika arrunta aplika dadin eta behin betikoz orain arte aplikatu den salbuespen egoera buka dadin. Aldiz, eguneko albistekin bukatzeko kultura arlotik esan dugu, ni ez naiz Mikel Laboa komikia sortu dute Unai Iturriaga, Arkaizkanok eta Joseba Larratxek, eta ohiko biografia bat egin beharrean, arriskuak hartzaren alde egin dute egileek begira. Batzutan erraza da banatzea nork egiten duen gidoilari lana eta nork egiten dituen marrazkiak, baina esango nuke kasu honetan, argi dago marrazkiak nork egin dituen, baina gidoilari lana, esango nuke lan konpartitu bat ere izan dela, neurri bat ere. Izan da bidean edo eraikitzen joan den proiektu bat denbora eman digulako aukera hori eta katedrarrak eman digulako margen hori eta konfidantza hori. Badakigu Mikelen figura abarka ezina dela, ez dago denen gustu egiteri bakoitza bat oka bere Mikel Laboa, baina uste dut hemen islatzen saiatu garen Mikel Laboa guzti ona ere izan daitekela. Eta hemen agertzen den Mikel Laboa ez zegoela kontatu. Laboaren konturik insolitoenetako bat da, bere kantu bat berbera, txoria aipatzeagatik ezagunena. Berdin kantatu daitekeela ezkontza batean, edo bileta batean, edo futbol estadio batean, edo xuxurla batean, edo zehazka kanta gixara, edo euforia parranda zale batean. Hori oso gauza arraroa, bitxia, behin gertatzen. Aste azkeneko kontuak hauek iritsi gara albistegiaren bukaerara, Lerro buruetan azaldu legez Andoni Solorzano, non zer ikusi egitasmoko gida izan dugu gaur eguerdiko magazinean, gonbiatu nagusi gisa pantailaldia izpide. Elkarrizketa berreskuratu eta lasea agurtuko zaituzte. Gaur beraz honekin besterik ez aldetik hauek izan dira, eguerdiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Bai, zurekin ari naiz. Ez esan dut. Ez agian, ez gero. Ez. Horrek ez du ulertu. Eta zuk, modu askotan esan daiteke ez. Baina modu bakarran ulertu. Zer ez duzu ulertu nahi? Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Andoni Solorzano, zer non ikusiko kidea, eguerdion? Eguerdion. Ostiralean hasi zen pantailaldia egitasmoa, oraindik ez dena bukatu, ostiralean amaituko da Euskaraldiaren atariko, eta pantailak euskaraz egitasmoak antolatuta, ez da beharrekoa. Tartean, zer non ikusi egitasmoa ere badago bertan, ez da? Zer da honen zedea? Zer non ikusi ziren helburua da apur bat erraztea jendea jakiteko non aldeuen bilatu euskaraz dagoen edukia, ezta? Batez be zentratu gare streaming plataformetan eta, baina zabaltan joan gara, beste 11 telebistako zera bardeko pendiente, argiakoa zabaldu dugu, Kanal Dut eta, badago, da jendeantzako batez be, pentsa genuen gurasoentzako holango herramienta bat edo emotea, umentzako zer non jakiteko
zer dagoen euskeraz, ezta? Eduki horiek guztiek nolabait bateratzeko modu bat. Bai, hori da, holan lagortute. Izan ere zein da argazkia euskarazko edukiei dagokionean? Bueno, edukie berez badau, esango dugu, euskaraz ikusi gure duenak zeo zer badauela, bai ustot mugatut ez hauzela, ezta? Erderetan edo zer alduz ikusi nahi dozun guztie, erderaz, ingelesez, gaztelaniaz, badekozu. Euskeraz dekozu, ikusi behar dozu, dauena, mugak dekozuz. Orden moldatu barzara, dauen horretara. Eduki gutxi bada ere, egon badago, aipatu duzun bezala, ezta? Dena den, horixe da, hain zuzen, ari zaretena azaleratzen, aipatu dugu zer non ikusi egitasmoa, baina baita ere Euskal Enkondintze badago ere, ezta? Zertan datza horrek? Bai, Euskal Enkondintz da webgune bat, bilgune moduko bat, batez be, lehen ETB-en emoten ziren pelikulena eta ETB-ek ez dakit lizentzia kontu gaitik eta ezin deitu barriro emon pelikula batzuk edo bikoizketak galdu deitu kasu batzuetan eta Euskal Enkodintzen hasi ziren grabetan pelikulak eta sareratzen. Eta ordan sortu da azkenean holango katalogo moduko bat, bikoiztuta dauzenak 1500 pelikulatik gora dauz, gehienak ETB-tik pase direnak. Aipatu dugu aurreko astean hasi zela pantailaldia, zer moduz doa? Bueno, ondo doa. Ni gogotsu nabil, egida esan dut zuten lehen mugak badauzela, bagabiz geuse barriek topetan eta baliabide berriek ezagutzen eta ondo, ni behintzat pozik nago. Lehen aipatu duzu pantailetan zenolakoa den euskarazko presentzia hori, gutxi bada ere pixkanaka egon badagoela, ez dakit urteetan zehar zenolako bilakaera izan den egon baldin bada? Bilakaera izan da txarrerakoa. Lehen ustot, 80ko hamarkadan, ez dakit 500, oin ez dakit ordu pelikula bikoizten ziren urtean, gero pase gintzen 50 ordura edo, eta azkeneko urteetan ondino gitxi hau. Bai egon da, holango gorakada txiker bat edo, azkeneko 2 urteetan, streaming plataformak dala eta oinpentzelei igual lehen baino beto gauzela edo, berez egoera txarra da, larria da, eta hor badau bikoizlen greba bat gaur egun ondino, bi eus elkartarena, eta egoera berez ez da ona. Dala 2 urte baina hobea, bai, ona ez. Bi egitasmo honetan plazaratu dituzuen edukiak zer dira? Euskaraz utzezkoak ala azpidatziak euskaraz dituztenak ere? Danetarik dau. Ni berez, niri azpidatzitakoa gustan daz, bai uste dut euskararen kasuan garrantzitsua badala bikoizketa. Gazteek, umek, beste hori kontsumiduko azpidatzitako ezer, horretarako behar da euneko arreta, eta jente asko ez dau prest edo ez deko gogorik edo azpidatzitakoak ikusten. Badau jendea ikusten duena eta gustan dakona eta egiten duena, bai nik uste dut zentratu behar garela bikoizketan gehiago, eta nik uste dut hor erakundetatik eta apostu bat egin zandala urte batzuk batez 2008ko krisialditik edo azpidatzien alde, nik uste dut erratute dauzela. Nik uste dut bikoizketaren alde egin behar dela, bai ala bai. Zinemak dira agian eskaintza gutxien eskaintzen dutenak euskaraz? Izan leike bai. Zinemetan uste dut karteleran dauz Euskal Herrian 750 pelikula bueltan, eta euskeraz 4 edo 5 dauz eskuek askonteta, ezta? Aurreko domekan egin zan holango deialdi bat, pantaiek euskerazek antolatuta, Euskal Herriko zinemetara joateko, eta ni Bilbokoan egon nintzen, Zubiarten nintzen, esan egon euskarazko pelikularik, egin gendun holango, eskatu gendun sarrera bat euskaraz ikusteko pelikula bat. Esan egon, eta ordean egin gendun reklamazio horri askatu, eta hangoak ez eguen oso ondo hartu, nik uste dut estres lingüistikoa eukizeuela edo, eta normalen euskaldunok jasoten dugu, edukiten dugu estres lingüistiko hori, eta badakigu gitxe gora bera zelan gestionatu, eta
erdaldunek normalean ez dakite, eta ez zegoen oso ondo hartu, egin zan ekimena, eta uste dut Iruinetik edo jaso dela lehenengo erantzunen bat, eta gabiz hor. Bideojokoak ere sar daitezke pantailen mundu honen zabal honetan? Bai. Bideojokoak goraka doaz, ez dakit, 3 aurretatik 2 edo erabiltzen daitu bere egunerokoan, eta gorantza doan industria bat da. Esaten da, uste dut, zineak eta baino telesaile munduak baino askoz diru gehiago irabazten dagoela, eta gorantza doan kontu bet da. Tamalez esteku askorik euskeraz, badau Minecraft edo uste dut, eta besteren bat, software libreko besteren bat euskeratute dagoena, bai horretan dabil gamer hauntxia elkartea, eta uste dut 100 bideojoko bueltan egongo direla euskeraz. Igual eure jakingo dure egia, eta bai, nik ikusi den zerrendan hortik 100 bueltan egongo dire. Pantailaldia egiten ari da egunotan, eta zuzu zara, bolondresetako bat, zein da zure zeregina egunotan? Bai, ninaz Bizkaiko voluntarioa, eta nire zeregine da apurbe eta saleratzea sare sozialetan nire esperientzia, alde onak eta alde txarrak bai, ze zailtasun eduki dugu zen, eta batez be hori gero elkarrizketak eta holangoak itea be. Zenolakoak egin dituzu orain arte? Zeintzuk? Bai, zenolako elkarrizketak edo edukiak jorratu dituzu sare sozialetan? Sare sozialetan hasi nintzen bideoakaz, Instagrameko bideoakaz eta, gero batez be zentratu naz Twitterren, apurbeki haue manejetan dut, eta egonaz, eta gero elkarrizketak Bizkaitik danetarik. Bizkai irratia, naiz irratierako bai, Bizkaiko hitza eta... Eta sare sozialetan ere nabarmentzen da, ikusten da badagoela, ez? Grin hori pantailaldiarekin? Bai, nik nabaritu dut. Horre traola pantaialdea izen zen trending topic, ustot, barikuen irulegiko eskua agertu dan arte, horre irulegiko eskuak hartu dugu erreleboa edo, gu posik alde horretatik, badabil movimendu, bai. Hain zuzen ere, pantaialdia egiten ari da, errebendikazio argi bat dagoelako, ez? Pantaiak euskalduntzeko nahi bat eta behar bat plazaratzeko, erantzukizunak ere eskatzeko, nola eskatu daiteke korapiloa, nola ikusten duzu egoera? Hemen herritarrak hasi ziren mogitan asunto hau, bai argi dau erakundeen ardura dala, ezta? Erakundeak inbertidu behar deuri euskarazko edukietan, bikoizketan, eta nik uste dut pelota euren teiatuen dagoela. Askotan esaten da, Katalunia dela horretarako eredu, ni ados nau, Katalunian bertan laster urtengo dan Avatar 2 adibidez katalanez egongo da, hemen zinean normalean umeentzako pelikulak emoten ditu ez, sarritan guraso garenok joaten gara edo joan barko geunke, nik nire burueri pentsetan edo, ni jango nitike gaztelan izango balitz pelikula hori ikustera, igual ni neu ez, ordan gure dugune da, helduentzako eduki gehiago bai, ze zinetan egoten dana normalean umentzako eduki izaten da. Aizialdiak pisu handia izaten ari du hizkuntza ohituretan, ezta? Ikusten ari gara nola euskararen ezagutza badagoela, baina erabileran dagoela hutsune hori gero. Bai, halan da. Ointxe sartu aurretik ikusi dut Berriako albiste bat be bai, UEMako udalerritan be erabilerak asko indeuela bera, mundu guztia larritute dau, eta nik uste dut sektore hau ikusentzunezkoen sektorea dela sektore klabe bat horretarako. Beti aipatu izaten da, 80ko hamarkadan Dragoi Bola izan zen boom bat, gure belaunaldientzako eta horrek zenbait jende erakarri zegoen, zenbait gazte erakarri zaitu zen euskerara, zenbait jende erdaldun euskerara. Gaur egun hori falta da, jarraituten dugu Dragoi Bola, ondino emizioan dau, 40 urte eta gero, Dragoi Bola gaur egun esango gonke ez dela punta-puntako edukie. Badauz beste telesail batzuk eta nik hor faltan botaten dut apustu handi bat edo
gaur egungo Teleisail puntako bat euskarara ekartea, ezta. Telebistaren arlotik esaten duzu. Bai, eta, ETB-ren kasuan. Eta, erabileran kontuan, isialdia egi da, azkenean umeak erakarteko euskarara ondo pasa behar deuri, ez? Eure askoren buruen egoten da, klasera noa, matematika, euskaraz, ez dakiz zer rollo, badoaz kanpora eta erdera utzean, ez da hor, aizialdi garrantzitsu da, ondo pase behar deuri euskeraz, eta erakarri behar duz gurera, bai. Baina gira da, datuk diotela umeak direla, ez, euskara gehien erabiltzen dutenak, baina gero, ez, azterakoan, badagoela eten hori, batzutan diote praktikoa ez dutela aurkitzen euskara, aizialdiaren kontra batik izan daiteke agian. Hor etenaldia egon badagoelako, badeko umeak direnean badauz telesaiak, badauz pelikulak, badau edukia telebistetan eta helduten dire 13 urte, ez dakit, goazen egongo da hor, bai goazen eta gero zer dau. Etenaldi bat. Eta orduen, eurek be, gazteek be, etenaldia egiten deurie. Hortik aurrera, zer dau azpidatzitako kontuek, bai ez dut ikusten 14 urteko umerik azpidatziek irakurten bat egongo da, bat baino hau, bai orokorrean, ez dut uste holandanik. Globalizazioak zein eragin du guzti honetan? Globalizazioak eragin duena da eduki askoz gehiago egotea, eta orduen euskeraz dauena egon badau eta egon arren be, praktikamente 0 da. Eguneko, ez dakit, bat izango da, 0,0 zer, mundu guztiko edukiaren aurrean zer da euskarazko presentzia hori edo, urbildute 0-ra edo 0. Orduen, zeo zer inbarko da, eduki hau sortu, saritu, ez dakit TikToketik, YouTubetik, nondik, eragin barko da, eta horretarako nik uste Eusko Jaurlaritza eta hor dauzela, eta aldundiak eta nik uste hortik eragin behar dela, ez da. Eduki gehiago sortzeaz gain, agian ere beharrezkoa da sentsibilizazioa edo kontzientziazio handiagoa? Leku batzutan, bai. Izango da, hola, adibidez nire eskualdean nitxori herrikoa naz, eta ezagutza handie dau, 40 gorakoa, bai gero erabilera nire herrien 4%, albokoan 2%, hor sentsibilizazio kanpainak igual beharrezkoak izango dire, bai nik uste dut beti gabiz sentsibilizazio kanpainakaz, eta ez dakit, zeo zer gehiago egin barko da. Esaten dute gaur egunia ezinezkoa bilakatu delako, egun oso bat euskara hutzean aritzea, ez? Bai, bastakit gasolindegira soaz, igual makina euskaraz egongo da, bai gero txartela ordaindutera sozenean pantaila txiki hori erderaz dau, oso gatza da danean. Igual eukiko dozu ziri handietan eta aukerak, okindegi bete euskaldune edo taberna bat, eta eukiko dozu aukera, bai egizan herri txikietan, ni bizinaz 4.300 biztanleko herri beten, hor, okindegi bidauz, okindegietakoak espadaki di euskeraz, ez dekozu aukera handirik. Iaia, esan daiteke baita militantzia kontu bat bihurtu dela? Bai, hori nik uste beti izen dela, ez da. Militantzia kontue, eta hortik sortu da bai pantaila euskeraz, hortik sortu da zer non ikusi, hortik sortu da Euskal Encodings, Gamera Untxia, eta bar. Itxaropenerako tartean ere orduan badago? Bai, esaten da, normalen esaten da gazteak ez deurela egiten ez, eta nik uste dut bai, eta gazteak badauzela geuz egiten dituzenak, eta esperantzarako lehio bat edo badau, bai. Pantaialdia izaten ari da, gainera Euskaraldiaren atariko, ez? Berotzeko modu bat? Bai, hori da, beroketa moduko bat. Bai, gero etorko dire beste 15 egun, eta nik uste proposamena dela pantaialdiaz jarraitutea, ez da. Nire ustez Euskaraldiaren kontu izen barko litike 365 egun, baina, egiten da hor 15 egun horretan zera indarrak zentratu horretan edo, eta bai. Orduan ez nahi duzu, pantaialdia behin bukatuta, zer non ikusi bezalako egitasmoak bertan jarraituko dutela, ez? Bai, zer non ikusi webgune bat da, horrengo da betiko, eta lagungarri moduen eguneroko horako. Eta likatzen joaten zarete?
Bai, hasi ginen ehun edukin gendu zenean egin gendun publiko, ointxe, ez dut ikusi egunotan, bai, 300 pikutik gora dauz, eta bai, asmoa da zabaltzen joatea eta edukiak sartzen joatea, bai. Herritarren parte hartzea ere izan daizake horrek, ez? Bai, momentuz egitxi batzuk gauz horretan, eta bai, igual eskatu beharko du laguntza holan zabalean edo hori elikatzeko, bai. Andoni Solorzano, zer non ikusi egitasmoko kidea? Ezkerrik asko gaurkoan Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Bale, zu hori. Hurrengo arte. Zuri Txemapamundi, zukurratu baitzenuen bidea, itxirentzat, azkaratetarrei. Superdenda guztiei superbotereak ematen dizkizu Euskaltelek, eta orain Euskalteli esker zure negozioa tiket baira egokitzea doan aterako zaizu. Eskatu informazioa 1740 telefonoan edo sartu euskaltel.eus/superdendaken.